aurten 5. urtez jarraian ospatuko dugu Altsasuko kanpo mitxinoetan antzokitasunaren aldeko edo behar bereziak dituzten pertsonen aldeko elkartasun jaialdia eta ekitaldi desberdinak daude, bai txakurrak zaizkion pertsonentzat, baita beste haur txokoa, barra, aurten berezitasun bezala elkartasun topola bat antolatu dugu. Eta, amairuan izango da haur txokoaz aparte eta piratak ekitaldia. Jaialdia izanen da gure aldetik amairuan arratsaldeko 6etan eta egiten duguna da Sagrado Corazón ikastetxeko patioan. Urtean Motorian egin genuen, proiektu zehatz batentzat, baina aurten gogoan genuen baita ere sakaran egiteko eta sakarako behar ez dituzten haur eta familientzat proiektua aurrera jarraitzeko edo aurrera hasteko behintzat. Gizartegintza elkartea behar bereziak dituzten aurren bizi kalitatea hobetzeko lan egiten duten familiek sortzen dituzten elkartek osatzen dutela. Gaur egun 27 elkarte daude eta elkarte hauek alor ezberdinetan kokatzen ditugu, ez? Izan daitezke nazioartean lan egiten dutenak, edo gaixotasuna dituztenak, edo familia mota eredu ezberdinak dituztenak, integrazioan lan egiten dutenak. Eta gero, bokalandiak bat ere gizartegintza elkartean dago, zakurrak ezten dituzte behar bereziak dituzten pertsona horiek autonomia handiagoa izan izaten, terapiak egiten dituzte animaliekin, batez ere zakurrekin egiten dituzte, baina ez bakarrik zakurrak. Eta pixka bat, iaz egindako elkartasun jaialdiaren harira bezala, aurten ere beste bat eginen dugu, eta Gipuzkoako Foru Aldundiak babestutako jaialdia izanen da. Jaialdi hauetan egiten duguna da, zuzeneko dantzaldia egiten dugu, garrantzia eman nahi diogu, kasu honetan bokalanbiak bat elkarteari, baina inplikazioa eskatuko dugu eragile ezberdinetan. Eta horretarako jarri gara kontaktuan sakanako kultura, kirola, hezkuntza eta arlo ezberdinetako eragileekin bertan parte hartuz, beraien babesa eskainiz eta horrela behar bereziak dituzten haur horiek ere terapiak askoz ere merkeago izan dituzte. Eta zakurrekin egiten dituzten aurrera pausoak handiak izanik eta baina ikusiak daude, baliztakoa daude. Horrekin aurrera egiteko diru etekin bat ateratzen bada askoz hobe.